Azpimarratu behar dugu argi hitzaitearen garrantzia, ezta? Osea, eskubide, erabakitze eskubidea zer da? Zertaz ari gara eskubide honetaz hitzaiten ari dugunean, ezta? Eta orduan, nik uste dut eta kontuan izan da gure esku erakundea zein den eta zeintzuk diren referenteak apur bat hartuta, Katalunia, Eskozia, hitzaiten ari gara nolabait Euskal Herrian estatus juridiko aldaketa bat edukitzeko ahalmenari buruz. Eta azken finean, estatu berri bat, independiente bat ere aukera sortzeko eskubidea eta eskubidea, ez da. Eta nik uste dut, zentzu horretan eta gure erakundearen ikuspegia da guztiz aldekoa garela. Osa, eskubide honen guztiz alde beti egon gara. Eta, bueno, daina, nahiko ulertzen gaitza, irutzen zaigu nolabait historian zehar nola estatuak gerran ondorioz eta erregen arteko akordio ondorioz nola sortu indiren, eta gero nolabait deuzestatzea edo ez sonartzea, borondate demokratikoz erekitako estatu bat sortu ahal izatea, nolabait hori aukera hori ordenamendu juridikoan sustatzea, ez da, zartzea. Eta gudan, ja, behin zehaztuta, zertaz ari garen, ekimen honetan, eta ere galdetzen daia nola ikusten dugu, ja, eskubide unibertsala dena, da ez. Unibertsala egia zan, nazioarte maian, eta abstraktoki, eta bai, baina gero egia zan, estatu joaten zarenean, gutxi batzuk onartzen dute, bere barnean eskubide hori gauzatzea, ez da. Gero, bai, nazioarte maian, eta prinsipio bezala, eta nolaitia beste estatu bati behiratuz, bai, eta adibide gutxi batzuk daude, azokan ipatzen da, Etiopia, Sudan, Jugoslavia, Sovietar Batasuna, guretzat eredua argia da Kanada, nola onartzen den, eta Quebeceko kasua. Zentzu horretan, eta labur bilduz, eredu honien konkrezioa prinsipio gutxi batzutan zehazten da, galdera argi bat planteatu egin behar da, gehiengo argi batekin, eta bero aniztasuna bermatu egin behar da. Nolait, gutxiengoen eskubideak bermatu egin behar direla. Eta guretzat hori, bada, hori da gure eredua, Kanadan dagoen eredua. Azpimarratuz, eskubidea, eta nola dagoen regulatuta Kanadan, estatu gutxi batzutan dagoela, oza, nolait, ez daudela adibidea asko ez da. Hori gero, ez da behar komentatuko dugu, beste eredu batzuk planteatzen bat dira. Eta gero, bigarren zatia, hori nola uztartzen da, erabakitze eskubidea ikustegi zehatz honekin, nola hemen planteatzen den eskubide hau. Eta gure proiektu politikoa, bai gustatuko litzaidake, plazaratzea, azken finean, politika zer da, enfoke zehatz batzuk planteatzea, eta agenda bat eta prioritateak zehaztea. Eta zentzu horretan, bai, nolabait, planteatzen dugu beste ikuspegi bat badugula. Uste, autodeterminazio eskubidea edo erabakitze eskubidea ikuspegi honekin, bai planteatzen du nola gure herriaren arazoa, nolabait, externoa dela. Nolabait, eta errespetatu egin behar dute, hemen herrian nahi duguna. Guk uste dugu, hori bada gure gatazkaren eta gure arazoen ikuspegi bat eta sati bat, baina nazionalki gure herrian eta gure gizartean, eta identitate eta soberania eta estatusei buruz hitz egiten badegu, badago aspekto interno, barneko aspektu bat. Eta nik uste dut hori baduela bere garrantzia kudeatzeko gure herria, herrigintza, gure aberregintza, hori badela arazo handi bat. Uste badegu nola dagoen egoera, hemen Euskadi mailan, Nafarroan, Iparraldean, nola dago gure aniztasuna, gure elkarbizitza, gure hizkuntz politika ezberdinak, ikurrak, errespetatzen dira beste ikurrak, banderak, selekzioak, osea, badagoela aspektu interno bat. Arazo ez da bakarrikia kanpokoak zer egiten duten eta nola zer errespetatzen duten, baizik eta ere gure gizartean, gure herrian, dagoen aniztasuna eta dauden gatazka eta ezberdintasuna. Eta ja amaitzeko, ere, nolait, enfoke arlo honetan, karo, askotan estatu, ez egiten dugu estatus juridiko politikoari buruz. Baina, garo, erabakitze eskubidea baditu beste arlo batzuk, ez da? Sozioekonomikoak ez daterako, ez da bakarrik formalki soberania non dagoen, estatusa non dagoen. Eta zentzu horretan jamaitzeko, bai, gomendagarria da, aipatzea,
hemen Euskal Herrian baditugula autogobernurako instrumentu batzuk estatu baten antzekoa direnak, esaterako zerga mailan, ez zerga guztietan, baina zerga batzuetan, zuzeneko zergetan, Frantzia, Espainia duten kompetentzia ditugu, ahalmenak eta gero ere eztabaida bat da, nola erabakitze eskubideari buruz eta erabakitzeari buruz eta etorkizuna gure eskutan ja dagoen ala ez, ba ni horri buruz ere hitz egin behar dugu. Nola kudeatzen da hori? Dauden gaur egun dauden instrumentu horiek nola kudeatzen ari dira? Eta gogan, adibidez berdinak badaude, zer gen kontua badarro bat, esaterako, gaur egun, larrizko egora dana, ez da, kaleratzeak. Kaleratzeen erregulazioa, hori zer, kanpoan dago, edo Kutxabank, edo Caja Laboral eskutan dago. Osa, gure eskutan, gure instituzioetan, edo gure eskutan dago instituzioetan. Eta, bueno, arlo sozioekonomikoetan, badaude ere, gure herrian barnean, ez kanpoan, badaudeen eztabaidak eta instrumentuak, ez da. Eta amaitzeko ja, ikuspegi sozioekonomiko honetan, eta kontuan izan dago den krisian, bai kontuan izan behar dugu, gure herrian dauden arazo asko, ziurazki, nazio-estatu bat, gaur egun, globalizazioan, duena ahalmena konpontzeko, esaterako, Fagorren krisia eta itxiera. Ba, ez dagoen argi, estatu bat eukitzea lez, hori klabea den, nolabait kontu horiek, konpontzeko nolabait estatu bat eukitzea, ia erabaki garria dena ez. Guk bai uste dugu, nolabait perspektiba da, ez bakarrik estatu bat izatea, baizik eta Europa mailan edo mundu mailan nola koordinatzen diren, ze instituzio, ze erakunde berriak sortzen diren, kapitalismo globalari erantzuna emoteko, ez da? Eta hori bada, beste ikuspegi bat, beste enfoke bat, erabakitzeari buruz eta etorkizuna gure eskutan jartzeari buruz hitz egiten dugunen, ez da? Eta hori, da nola gustatzen dugu eskubide hau, gure proiektu eta ikuspegi politikoarekin. Bale, lehenengo interventzioan ja, lau minututik zortzira pasatu gara, orduan, mesedez, hori, lehenengo bi galderak. Aspektu nahiko nuke, anistasunarekin arazo handi bat dagoela, baina ez bakarrik estatu espainolarekin, orokorrean, estatuko nazionalismoekin. Eta hori ez da bakarrik estatua duten nazioak, baizik eta askotan ere, estatu bat eratu nahi duten nazioekin. Osa, kultura politiko hori, nazio bat, hizkuntza bat eta estatua, nahiko hedatua dago, eta gurean ere hori badago. Osea, ez da bakarrik Espainian edo Frantzian gertatzen dena baizik, eta ere gure gizartean hori anistasunan nola kudeatzen den, ba, bueno, agerikoa da zein den gure historia, eta zeintzu diren gure harremanak, eta nola gure ikurrak, eta hizkuntzekin zarazoak dauden, eta zentzu horretan, ni bai azpen martuko nuke, askotan, estatu bat nahi duen nazionalismoa, beti planteatzen duena da gu. Gure identitatea, gure hizkuntza, gure ikurrak, eta nolabait, nazionalismo mota horretako nazionalismoan, estatu bat nahi duen nazionalismoan, askotan bestearen kezkak ez dira aipatzen, ez dira respetatzen. Eta zentzu horretan, gu errendikatzen dugu federalismo kultura federalista. Badaude estatuak federalistak direnak, eta baita aipatu duzu nola kudeatzen den anistasunak Kanadan, ezta? Frantsesa nola ofiziala da Kanada osoan, eta bueno, nola beste ikuspegi bat, ezta? Aipatu da Erresuma Batuan nola kudeatzen duten selekzioak, kirol selekzio eta. Nik uste dut kultura puntu hori, osea, kultura politiko hori, ere buelta bat eman behar dugula, zen ez da bakarrik estatuen monopolioa baizik eta beste mundu batzuen ere arazoan eretzat hori ez nola kudeatzen dena biztatu da. Baskatu ez dut gehiago usatzen baina ni ez nahi zen nazionalismoan niko azitzen dut. Bai, eta niko bakarrik azpen barratu dut, nolabait ez bakarrik estatuak dutela arazo hori baizik eta ere estatu bat ere ekin duten nazionalismo asko ere bat dutela arazo hori. Katalunian, Eskozian eta hemen. Katalunian, ezke justu da kontrakoa, da ezkerren arteko harreman gorrota dela eta gorrotaren ondorioz. Osea, beste modotako aliantza bat sortu egin da.
RC, hemen aipatu den, Alianza Nazionala, nik uste dut Markelek argi aurkeztu du. Beste kontu bat izango da, zaten diazu, sozialki zen olako dinamika egon den. RC eta ZIU daude orain txabertan Katoñako aurrekontuak aurrera egon den. Eta orain dela urte batzuk, RC beste zuzendaritzat zegoenean, eta beste hildo politiko bat, beraiek lehenetzi egin zuten eskerreko aliantzak eta politikak. Hori, adibidez, Katalunian. Eskozian planteatzen dutena, fiskalki, da, momentu, une bakoitzean, Inglaterra duen sozietate zerga, baino, hiru puntu gutxiago egitzea. Hori dago, atera induten liburuan. Zertarako kapitala, eta gero, hori Eskozian, eta hori da, planteatu induten eredua. Fiskalitatea, gure gizarte ereduan, ze zutabe nahuzea den zerga politika. Eta gero Euskal Herrian, nola erabilin da autogobernua, zerga autogobernua? Nola erabilin da urtetan, eta orain txabertan, azkeneko Gipuzkoan orain txabertan, orain arte gondan eredua da Bildu eta Sok eta Alizu Zeiz, ateratakoa, eta nartzen dezu IRPF, eta da, tipo maksimo, txikienak estatu bian. Rentas de kapital bat atatzen diren, tipo, bajuenak. Sozietate zerga, bajuenak. Osea, be, bait. Ja, alako prozesuak eta estatu instrumento horiek nola erabiltzen diren. Hore, proiektu bezala, zu plantatzen duzuna, izan daiteke. Baina, nola gauzatzen den eta nola gauzatu den hemen instrumento horiek nola gauzatu diren eta nola zer nolako politika egin diren Euskal Herrian. Eta ze eredua eta ze bidea hartu duten Katalunia, aurrek urtetik konparatuz, eta ze bere liburuan nola ze proiektu aurkeztu induten eskoziarrak, ahalikoa da, eta nindik inora, nik uste dut, eskarrekoa.